Pozik, zatik asko ikasten nahi naiz, nik ez dituen ezagutzen karabiak eta netzako aukera paregabea da kulturaz eta gure historiaz pixka bat hartzeko eta ikasteko eta bide batez herriko jendia ezagutzeko eta animatzen dut jendia edo nor parte hartu nahi duena laguntzeko ateak zabalik dauzka elkarte honek, horrek asko harritzen nau, edo nork etorri nahi duela ez, sikera egun bat laguntzera, burdina taldearekin harremanetan jarri eta aukera aurriko duela. Zen baino, bai. Zenbat egun pasat jozue bizkate txukuntzen da errekuperatzen? Hau uste laugarren eguna dala. Nire bigarrena eta laugarrena. Adibidea pixkat sarrera tontzen eta hemen ikusten zuten ezkerre kutsa honetan, erremintak usten zituztela bertako langileak eta usten dezute. Bai, barrutikan karabi guztiak oso politia dira, oso ondo daude, baina kanpotikan denboraren poderioz harrik eroriten dira eta jendea pasatzen da, eta bueno. Hau da karobi bat. Karobi bat erabiltzen zen da labe handi bat, eta labe handi hori erabiltzen zen harriak egosi eta ateatzeko karea, kare ondarra, kare txuria. Eta kare txuri hori, erderaz kalbi bat deitzen duen hori, erabiltzen zuten baserritarrek, bai lurra indar gehiago emateko, bizigarri bezala, gaur egun simorra botatzen den bezala, botatzen zitzaion baitare, eta baitare eraikuntzan. Baserri guztiak, badakizue, txuriak direla kanpotikan, ez da? Kare txuri hori erabiltzen zuten, baserriei itxura hori emateko eta eraikuntzan erabiltzen zen. Orduan hau zen, imaginatu, fabrika txiki bat lantzera, harriak egosi eta kare txuri hori emateko. Olako lekutara ezin ez dute sartu, heldu batekin espaldin bada, bale? Arriskutsu izan nahi erori egin zaitezkete, mina hartu, noiz baita, irekasle batekin sartuko zatea, baina bakarrikan. Beste gauza bat esan gizuet, zenbat uste ez dute irauten zutela piztuta, su hauek, kare hori egiteko, zenbat denbora. Egunak. Bai, hiru egun edola, piztuta, imaginatu nekia ateatzen eta... Bai. Bueno, eta nork erakutsi ziguten... Eta nork erakutsi ziguten euskaldunei gauza hauek egiten? Azkeneko galdera eta ja, martxingo zu, Pista emango izizuet, oso gaiztuak izan zian. Erromatarrak. Bai. Pista hona eman diot, Pista hona eman diot.